Edozein kasutan gauza bat esango dizut, Urkullu jauna, begira. Batzutan, zure ustezko nagusitasun moral batetik, auzitan jartzen duzu eta ez dizut onartuko, nik giza eskubideen edozein urraketen aurrean daukadan jarrera. Ez dizut onartuko. Beti, nire bizitza guztian, edozein eskubideen aurrean, tinko aurrez aurre jarri naizelako. Eta apelazio bat egin didazuean nola begiratzen diedanik biktima batzuei. Nik biktima guztiei berdin begiratzen diet. Ea beste horren beste esan dezaketen parlamentu hontan eseritzen diren pertsona guztiak. Ea beste horren beste esan dezaketen. Eta nik eskua luzatu dut, oraindik ere nire ustez indarrean dagoen bide horri bat aurrera eramateko eta aurrera egiteko oraindik ere biktimen errekonozimentuan dauzkagun gabeziak gainditzeko, biktima guztien errekonozimentuan dauzkagun gabeziak gainditzeko, egia aitortza eta errekonozimendua emateko, eskubide urraketa guztien aurrean aurrera egiteko, guztien kontra gaudelako ulertzen zaidan, eta era berean politika penitentziarioan aurrea egiteko. Beraz, elkarrizketa horretarako, sortu genezaken elkarrizketarako oso importantea izango da zuk hori oso jabetuta edukitzea.